Gaur Fiturren elkartu gara Nafarroko eguna ospatuz. Eta bertan elkartu gara Iruñako alkatea, Tafaiako alkatea eta Donestebe eta Lekunberriko alkateekin. Euskal Herria Bildutik argi daukagu turismo jasangarria defendatzen eta babesten dugula. Gure historia, gure kultura, gure hizkuntza zaindu egin behar dela eta turismo horrek benetan zaindu behar du guk daukaguna. Eta argi dugu ez dugula masifikaziorik nahi. Nafarroa lurralde anitza eta oso aberatsa da. Eta turismo masifikazioetatik kanpo bultzatu behar dugu turismo jasangarri bat. Fitur oso gune garrantzitsua da turismoari dagokionez. Eta bueno, feria hau iristen denean, hurbiltzen da, hurbiltzen dira instituzio guztiak, bakoitza bere produktu turistikoak saltzeko eta partekatzeko. Gure kasuan, argi dago Iruña elkartearen, komunitatearen hiriburu bezalak asko duela esateko, eta batez ere orain badugu produktu bat oso ilusionagarria, pilotaren kapitalidadea. Iruña da euskal pilotari dagokionez erreferentzia nagusia, eta nahi dugu horren inguruan gogoeta sendo bat egin. Ez da erraza horren besteko eskaintza turistiko eta kultura dagoen toki batetan zerbait ezberdina duzula esatea. Hala eta guztiz ere, nik uste dut Nafarroak oraindik kontserbatzen duela puntu bat nun produktu importanteena Nafarroa bera den. Eta batez ere, zu bertan egun batzutan bada ere partaide sentitzea. Sanferminak guztio ditugu buruan, baina ez da bakarrik hori, da iparraldetik hegoaldera dauden baiara, herri, hiri guztietan beti dago beste zerbait, oraindik oso masifikatua ez dagoena, gainera, eta kalitate gainera oso handikoa. Nik uste dut Nafarroak posibilitatea handiak dituela eta noski Iruñak ere bai.